Begira zer dioen jauna guzti kasuak. Iztun zaitezten inana bihotz-bihotzez, baruaz, negarrez eta saminez. Urra itzazu bihotzak eta soinekoa. Itzul zaitezten jaunarekana, zuen jandoikoarekana. Bihotz bera eta errikutsia baita. Haserretzen zaila, erruki handikoa, eta bere zeimaietaz damutzen dena. Nor daki ez ote den itzultuko eta damutuko, eta ez ote digun utziko orainik bedeinkapena eta eskaintza eta jaunaren gure jandoikoaren isurroparia. Joen zazuen duruta zionen, adierazi oiuka baragoa, dei egin batzarrera. Bildu herria, bedeinkatu batzarra, bildu zahara eta ekarri gaztetxoa eta bularreko aurra. Atera beti senarra ezkongelatik, emaztea ezkonoetik. Sarrera eta aldare bitartean errifetazate apaizek jaunaren zerbitzariek eta esan. Barka jauna, barka zure herriari, ez utzi lotxatan zure ondarea. Ez ezatela menperatu zentile, ez ezatela esan arotze. Nun dute bada bere jaungoikoa? Sorbekio jaunari bere lurraldean ganako egokia, eta barka bezaion bere herriari. Jaunak esana? Kristoren izenean esaten dizuegu. Adiskidetu zaitezte jangoikoarekin. Pekaturik ezagutu ez zuen gura, jangoikoak gugatik pekatu bihurtu zuen. Guk arekin bat egita jangoikoaren salbamena iritsi dezagun. Jangoikoaren zerbitzari geran ezkero eskatzen dizuegu, ez dezazuela alberrikak haren grazia. Berak baitio, garai egokian entzuten dizut, eta salbamen egunean laguntzen. Begira beraz, orain txera gara egokia, orain salbamen eguna. Jaunak esana? Jauna zuekin, Jesu Kristo evangelioa San Mateoren liburutik. Adiak da, Jesusek hori esan zien bere ikasleei. Begira gero, zuen egite honak gizakien aurrean egin ikus zaitzaten. Bestela, ez duzu ez zeruetan dagoen aitaren sari izango. Limosna emateakoa beraz, ez ibili aurretik duruta jotzen, itxura zabeak, sinagogetan eta kaleratzetan ibiltzen diren bezala. Jendeak horrez ditzan. Egia esan, horiek jaso dute bere saria. Zuek ordean, limosna emateakoan, ez bezakin zure ezkerrak eskuinak egiten duena. Zure limosna hori ezkutuak edinadin, eta ezkutuan ikusten duen zure aitak emango duzu saria. Otortzen egiterakoan ez egin itxura zabeak bezala. Horiek, sinagogetan eta enparatza ertzetan, zutik otortzen egizaleak garatzen baitira, gizakien ikusgarri. Egia esan, horiek jaso dute bere saria. Zu ordean, otortzen egiterakoan,
hauek araunik daudela ingurukoei adierazten nahiez. Egia esan, horiek jaso dute bere esaldiak. Zuk ordea paratu duzunean, gantzutu zure burua usain gozoz eta garbitu begia. Ingurukoek ez, baina ezkutuan dagoen zure hidak ikus dezan zure araua. Eta ezkutuan ikusten duen zure hidak eman dut zuzakia. Jaunak esanak. Gaurkoan, haustartzen dugu eta beraz, Garizumaldiari hasiera ematen diogu. Garizumaldia da ibilbide bat. Hau da, abiapuntua daude, gaurkoa, haustartzena, eta badauka helburu bat. Dena beti Paskua. Pentsatu behar dugu, Garizuman halako garai transitorioa dela. Ez dela betiko, ez da kristau bizitza ez daiteke izan beti eko Garizuma bat. Baizik eta Garizuma da beti Paskorako prestatzeko egun aukera garai ibilbide bat. Gure helburua beti Paskoa delako. Kristau zerrea, kristau bizitza beti Paskoa modukoa izan behar da eta ez Garizuma. Horren Garizuma beharrezkoa dugu Paskora iritsi ahal izan. Eta hori dugu gaurkoan hasiera ematen dugu garaia. 40 egunez, batez ere Elizak 3 ekintza proposatzen dizkigu. Limosna, parabola edo penitentzia eta ortontza. Garizuma bizituan izateko, Garizuma aprobetxatu ahal izateko. 3 horiek ditugu. Eta Jesusek, gaur evangelioan, gogoratzen dugu ez ditugula egitea, ez hori eta ez beste ekintza honak, besteek ikusi eta txalotu izaten. Baizik eta egin behar ditugu batez ere bihotzetik. Aski dugu jainkoak ikustea eta berak sanitzea, ez besteak. Beste kulturak izango litzateke, beste kulturak izango litzateke, lotxatzea gauza honak egiteaz, hori ere ez du nahi Jesusek, baina ez du nahi ez gaitezela lotxatu, baina ez da ere ez gaitezela hartu gauza honak egiteaz. Ematen badugu limosna bat pobre bati, esaten dugu ez diri turuta jotzen, denek ikustezaten begira zegoen naizen, edo godako txekoak bat, eta argazkiak eta txurik ezin ematen ez da hori egin dira. Jesus nahi du bihotzetik egitea gauzak pertsonak maitetuko. Horregatik, Garizuma garaia oso bat da. Parabola eta penitentzia eta limosna lotu daitezke. Hau da, limosna ez da bakarra ekonomikoa, baita ere gure denbora erabiltzea limosna egiteko dugu ederra izan daiteke. Norbait bitxilatuz, norbait launduz, izan daiteke baita ere dei bat eginez, bideoak bat edo euskalo edo modu asko gure denbora beste alde erabiltzeko. Akaso dut beste zergatik, edo telebista, edo internet, edo izango dena, eta erabili beste gauza mesedegarriagoak, horregatik diot, limosna eta penitentzia elkarri lotuta egon daitezkela.
zure eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaste eman zien esanez, hartza zuen eta jan guztiok hortatik, hau nire gorputza da, zuentzat ematen. Era berean afalduak karizakurik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaste eman zien esanez, hartza zuen eta edan guztiok hortatik, hau nire ogularen karizata da, itun berri eta betikoaren ogola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizkide hau nire horregarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogratuz, biziaren ogia eta sabarenaren kaliza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu behituzulago. Eta apalki eskatzen dizugu Kristu gorputza eta ogola hartzen ditugunok, Espiritu Santua batekin gaitzala. Izan gogoan jaunan guztian zabaldurik nagoen zure eliza. Eramazu maitasun osoa Francisco Deila Santuarekin, Florentzio, gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jaunan biztekun txalopenean, joan dira gure senteak eta hildako guztiak ere. Arritzazu zure aurpegiaren argitan. Errokizakizkidu guk guztiok betiko bizia iritsi dezagun, jainkoaren Ama Maria Virginiako atxuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan den santuekin, haiekin batean gure zentzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honekan, zuri eta jangoiko alguztiun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutxeak jarraituz, bildu gabe esan dezagun. Gure era, zeruetan zara, santu izanaren izan, etorri zure herrima, egin beti zure naia zeko zazara gure ere. Atera gaitza zuko, gaitza
Egin dezagun ondorio.